Kaixo guztioi, ni Igor Calzada naiz, EHUko Politika Publiken Departamentuko irakasle eta ikertzaile nagusi Iker Basken. Eta aurten Miramarreko udako ikastaroen barruan, bai Itziar Eizagerrek eta Neronek zuzenduko dugun ikastaro baten berri eman nahi dizkizuegu. Ikastaroen izenburua da inklusio digitala eta adimen artifizial generatiboa. Ikastora bera uztailaren 15-16an egingo dugu, Miramarreko jauregi eraikin honetan. Eta, hemendik luzatzen dizuegu, gonbidatzen zaituztegu parte hartzera, bi formatotan, bata aurrez aurrekoa eta bestea onlinea, eta biak doako dituzue. Pixka bat, ikastoren testuingurua da, beti esan ohi dugu, esan ohi da, Gipuzkoa lurralde premium edo puntako bat dela gizarte kohesioan. Galdera litzateke nola bermatu digitalki jasangarria dela ere, alegia tsunami algoritmikoaren olatuaren aurrean, nola prestatu Gipuzkoa, nola digitalizazio permanente honetara. Gure helburua beraz, hausnarketa gune eta ekintzarako gune baita ere bat antolatzea sortzea da, hain zuzen ere adimen artifizial generatiboak, ezagunena ChatGPT, baina ez bakarrik, DeepSeek, txinatarra eta bar, bezalako tresnak esaterako ikuspegi sozial, inklusibo eta arduratsu batetik nola aplikatu daitezken aztertzeko. Hori izango da gure jomoa. Teknologia bera, baina gizarte ikuspuntutik. Beraz, beste gaien artean, gai zerrenda honakoa litzateke, hiri lurraldeetan inklusio digitala nazioarteko perspektibatik aztertzea, adimen artifizial urbanoa ere aipatuko dugu, Pil-Pilean, adibidez Bartzelonako kasuan. Bestalde ere, mahai inguru bat antolatu dugu berariazko garrantzia daukalako alternatiben inguruan hitz egitea, alegia feudalismo digitalak ote daukan alternatibarik, eta horregatik mahai inguru bat antolatu dugu. Baita ere, adimen artifizialaren adopzioa erakunde publikoetan, Gipuzkoako Foru Aldunditik antolatzen ari gara ikastaro hau, Itziarrek orain aipatuko duen bezala, eta oso inportantea iruditzen zaigu nola egiten ari den hori aztertzea, eta zehazki egoera zaurgarrian dauden kolektiboen inklusio digitala aztertuko dugu beraien parte hartzearekin. Labur bilduz, nazioarteko hizlari sorta badaukagu, London School of Economicsetik, Bartzelona eta Rotterdametik baita ere, Simon Alevi aktivista gurekin izango da, Jorge Campanillas abokatu donostiarra, Alex Rayon ekintzaia eta Gemma Galdon etikako aholkularia izango dugu gurekin Cambridge University Pressetik Zainep Engin, eta Galeseko gure kideak kooperatibetako zentrutik Dan Roberts izango dugu gurekin. Itziarrekoin luzatuko duzue informazio gehiago. Kaixo, Itziar Eizagirre naiz, Gipuzkoako Foru Aldundiko giza eskubideetako eta kultura demokratikoko zuzendaritzatik nator. Bestalde, Gipuzkoako komunitate zaugarriak ordezkatzen dituzten elkarteekin tailer praktiko bat egingo dugu. Aniztasunaren sareko Gipuzkoako elkartekin ala nola Gifugi, Bidez Bide, Emigrados sin Fronteras, Elkartu, Aurralde eta Jatorkinekin hain zuzen ere. Eta ikastaroa zuzendua dago udaletako teknikarientzat, baita gizarte berrikuntzako ekintzaile eta teknologoentzat bideratuta dago, baita gizarte eragileentzat eta ikertzaileentzat. Eta oro har, esango genuke ere, transizio digital bidezko eta arduratsu bat interesatzen zaien pertsona guztientzat. Beraz, animatu izena ematera, eta etorkizun digital jasangarri bat eraiki nahi dugunez, bintzat Gipuzkoari dagokionez, zatoz gurekin uztailean, Donostira, eta bertan izango gaituzue beste hainbat eragileekin batera.